Kaixo txorienez, ze moduz, hemen Txegabiz, Igor Iturrita, Patrizia Biteli, bi errezeta oso goxokin. Bi errezeta ezakit. Neria bintza goxua dago, ezakit zuria gero... Neria oso, baina neria badauka historia benetan, geratu zaitezte, zera zuen egunerokotasunean asko erabiliko duzuen zerbait, etxean eitea zer erraza den. Bai, neria bai, egunerokotasunerako igual apur bat komplexua da, baina nik era errezian ingot. Da, Markesa de Paraberen hemen aipatu dugun sukaldari bilbotarran errezeta bat, eta dia San Rafael kasolatxuak. Ja, nik ikusi eta ez dakik garai niko, errezeta modernoa. Modernoa, bai, pentsetan galderi, baina, liburu horretatik atara dut, beraz, kontako zuet, zelan dan errezetia. Lehenengo tipula azenario eta berakatza txikitsuko ditut eta gurin apur batekin erregozi. Bitxartian arroza egozi. Gero, barazkisak gorritxuta dauzenian, otarrenxak gehitsuko ditugu, patxarra bota eta flambeatu. Alkola lurruntzen danean, urez bete, otarrenxkak atara eta osten utzi. Buruak botako ditugu, tomatia eta esnegainakin, gero saltzai belarrak kenduko zau, birrindu ingu da iragazi. Eta gero kasolatxuak prestatuko ditugu arroza oinarrixan, otarraizkak, saltxa, parmako gazta eta gurin apur bat. 5 minutu labian, da jazta. Listo. Egia esan nolako, gaur egun horren daudenak arroza azpien nolako batean salduko sako gauza, moderno eta... Ba ez, uste liburu hau dela, 1930 hamarkadakoa. Urte batzuk badauzka, Urte gutxitxo batzuk bai badauzka, bai. Bai, eta, esan dago, askotan esaten duguna hemen. Itxasoa eta mendia ez dugula gaur egun asmatu, eta duela ez da hitzen bat mende jaurrelako errezetak egiten zila, eta gauza guzua beti egin izan dira, eta hortako, zorionez, Parabereko Markesa bezalako jende aparta egon zan, horiek batu zituztenak, eta gu gaur egun, berak, zuk uste pentsatuko lukela, ia 100 urte berandu jentea bere errezetak ingo zituenik. Bai, eta programa bat egongo zela dalako telebista baten eta bere errezetak ingo zela jendea, ziur etzabela pentsako, baina bitu. Keba. Hor geratzen da historia da liburuak bai horretako dauz, errezetak. Bai. Zer hartu diguzu kasu honetan, Patrik? Bitu, nik kasu honetan aukeratut arroza txurixa borobila. Betikoa, nik etxien egisa da, ez daukatela oitxura haundiriko lan arroz desberdinak eta izeteko. Sushia eta olako pokebowlak eta itxen dutenian, erabiltzen dut, hau, arroz txuria. Normala. Ez dakit bomba bai edo arroz txuri borobila. Eta gero noizian behin, errezetaren baterako baldin biadot, ez dakit, arroza risotorako hau erabiltzen dut. Igual erostot, arroza basmatia edo lucia, bai. Baina bestela ez daukat integrala erosteko itxurarik eta. Egia da, lehorrago, ez dakit. Integralakin, azkenean, testura eta egia da aldatu iten dela pixka gehiago. Eta, itxura aldetik, noski. Eta gero puntua hartuta ere, baina badakizu esate dutela hor integralak ur gehiago behar duela, denbora gehiago behar duela, baina integralakin inalduzue, dilistakin eta bagarronekin eta txitxirioekin ero egiten duzuen berdina. Hau da, beratzen jartzen dituzue, eta beratuta denborak arindu ingo zen ituzten, eta, badakizu moduan osasuntxoagoa da. Azkenean, integrala da bere oskolak kendu zaio, baina bere saia hori oraindik badauka eta zuntzea eta mineral aldetik osasuntxoagoa da. Txuria egiten diotena da, txurienei, nik uste dut osasuntxoa duen bi eren kendu egiten dizkiotela. Bai, Holanda, baina, arroza interesgarria dela, era berean, baina jateko errexagoa eta hori. Baina osasuntxu aldera botako baenun integral aldera botako. Batzuk integralak eta egoten die, batzuk emate dutzie alferra, integrala itxia ze hori, ez izaten dira 40-45 minutu, baina batzuk saltza itxuste, ez dakidien lehen da bizi egositxakuak edo prekozido esaten danak, baina horrek izaten die 20 minutu bakarrik horrek lurrunakin egiten diote, olako egosketa harin baldelengo gero askar ustutzen dituzte, eta hori die prestatua. Baina berez, esan dago, integrala zuk egiten baduzu, lehenago beratzen jartzen baduzu. Eta azkenean, babarrun batzuek, garbantzu batzuek geratzen zaina, horiek lehorra dira, garbantzuak eta babarrunak. Zuk hidratatzen badituzu, baina falta zaion urpilat, orduan ez du zurgatu beharra inbeste, eta ez du horren beste denbora behar egosteko. Eta gero, nietzako bai testura gian ez da berdina eta, baina puntua hartzen badiozu, nik, sasoi bat izan nuen, desente, disente erabiltzen nuela, baina gero kirolerako lasterketa baino lehenago eta entrenatzaileak ezidan usten integrala jaten. Beitu. Zuntz gehiago daukanez,
berak ez zait interesatzen, 15 orduko lasterketa batean zuk komunera jutea. Nik igual gorroto bat edo hartu notzen, zen eramak, urte baten edo, jarraitu zaben olako elikadura makrobiotikoa. Hoxe, eta zaukan arroz integrala, zaukagun egunero bazkaltzeko, egunero. Eta nik uste dut olan hartu notzala olako gorroto bat edo, da esan hauen behitu. Nik arroza integral ez dut erosten nire etxea mintzat, sekula. Bueno, esan dakoa, Nik entrenabaren esan, nuen erabiltzen lasterketa gunetan, baina bestela erabiltzen nuen, eta errezetak erabilpen berdina eman behar digu. Espadu beratzen jartzen, hori esan dakoa, denbora gehiago behar du, eta likidoa gehiago behar du, baina bestela, interesegarria da zerbait. Hau, jetxingo izu pixkat, hemen da biltza horra eskualtzatzen da... Kontzentratan hauen tipulien ze, gaur, bitxu, ez dutela negar asko ikitzen, tipulak, baina hau, inoaz. Patria, lehengunen galdetu parkatu, baina asteburuan galdetu diate. San. Zer dekozun eskuan. Lehengunen ikusi zizutela hor espadara posati bat, eta ze gertatu zaizun. Ni izan naizen, ero. Zuetzara izan ez. Zu izango bazinen, ez zinen hemen, biztirik edo. Iepa, apa. Ez, pasau jatena da, nabiela, zia zerba batzuk mosten, etxien, hartasisekin da, plixakan abien da, da holan, azal zati bat eraman nauen da, 3 punto, eraman nitxun etxera gero, opari bezala. Guraizekin, hartasisekin, bai. Eta, beraz, hortik zehataratzen da oso. Patri torpia da, ez jan ziazerbak. Ziazerbak ez dira, osasunentzako ez dira, honak. Puntuak, zirkulazioa laguntzen dut, Bai. Baina, zorrotzak hartasiak. Bai, bitxo. Ostra! Bai. Nik horrela esan duen. Hemen txorienen daukagun markakuek ziren da. Bai. Dana ona, produktu ona. Bueno, hemen gurinean kipula erregosten, oina zenarioa eta baratxuria sartu behar ikusu hemen, ez? Bai, baratxuria eta zenario. Vale. Bueno, arrozakin jarraituz, hemen erabili izan dugu arroz beltza, o benere arroza, lehen enperatzaien arroza baita deitu zena, hau txinatik datorren arroz bat, eta, gaur egun Italian ere ekoizten dela, eta, hone dauka fruitule horren zaporea, benetan zoragarria da, gukuke nik etxean, oitxura dauka, nire arrebari pila gustatzen zaio, eta nire arrebak asko iten du, baina da arroz bat gainera nik gomendatzen dizu dela, bakarrik urarekin egosi eta bere hortan jan. Ez da zetan inbehar ez dakiz zerekin, ero lagungarriekin, ero. Eta holan berakatzapurtxo batekin besta? Berakatzapurtxoa, bai, baina bera daukon saborea, eta hausan lehen, zata bizut, antza, debekatuta omen zegoen jendean, eta harrapatzen bazizuten, olako, enpenarentzako gordeta zegoen arroz bat zan. Azan, bereziki berantzako? Bai, harrapatzen bazuten norbait, olako zerbait, hiltzera... Etzan oso eskuzabala hau mutikoa. Emperadoria, ez dakit, emperadoria nik uste dut inoiz ez direla eskuzabal bezala ezagunak izan historian, enuke esango nik. Egisa esan ez. Baina, horrekin kontu zibili behar zala, eta, esan dako, badaukalako fritu lehor ikutu bat. Honek ere, denbora gehiago behar du, 40 minutu, egosten, eta esan dako, beratzen jartzen baduzue, askartu egiten da. Arroz gorria bezala, arroz gorria integrala da, arroz integral bada, eta horrek ere... Baina arroz gorritxa da politxa, gero barrukuek eratzen da larroxak olorekoa, orduan gero politxa. Ez dakit gozua, gozua bai bada hau ez, lagungarri izan arabera, baina dana da politxa. Bai, antza osasunentzako osona, txinan beti erako gili izan da, digestioan dako, eta... Bai, horrelako kontuetarako, orduan, gozoa izatez aparte, medikuntza txinatarrean ere erabiltzen zen jaki bat da, eta gomendatzen zutela, eta hemen izan genduen, zein zen, Ainhoa Lendinez. Ainhoa Lendinez, kasetaria, gure etxeko kasetaria, ere, etorri zen txorienera, eta, bada arroz bat berai asko gustatzen zaiola, eta etxean laguntzen, dastatzen duena. Eta zirkulazioan dako esaten dute, ona eidala. Eta esan da, erabilpenak, nik uste dut arroz guztiak erabilpena berdina diela, hor denborak eta zurgatzen duten ura eta aldatzen dala, baina bestela... Nik ezagutzen dut bat, dala holan berdia, eta vietnamita, eta izaten da holan, ez dakit, pustuta bezala, eta gero frigitxutxin dozu eta geratzen da horako kurruskari. Bai, hori badago basatiarekin bebain, alda basatia bada holan antzeko beltzantzeko bat, eta hori frigitoa ere egin du krispetan antzera holan, pustu egiten da, eta holan geratzen da. Baina arroz adibidez beti saltzen da.
txurixa alde batetik, gorrixa beste batetik, da beltza beste batetik. Baina kinoa adibidez, ikuste dozunean, erosten dozunean, egoten da, 3 koloretako kinoa holan batera. Da saltzen da, beltza, gorrixa eta txurixa, bai da, naztuta da orduan, itxen dozunean geratzen da. Baina denborak berdinak izango die, egosketakoak. Kontua da, zuk arroziz berdinak erabili ezkero, batek denbora behar dute, agian ale batzuk egin da geratzen zaizizu, barietate batekoak, eta bestekoak gutxi egin da. Karo hori bai. Bueno, eta gero hemen, behin baino gehiotan, jazmin arroza, basmatia erabili izan ditugu hau dia indiatik eta datozen arroza hauek, eta bebe luzengak direna, eta oso usaintzuak ero direnak. Eta bitu, bomba arrozanik enekien, baina, bueno, hori asko. Baina, bomba arroza da arroz txurien izena, ez? Baina, berez mota izango da arroz txuria. Bai, baina, bomba gero badie txiki hauak, ale txiki hauak, eta bomba ditzen zaio, ze, egiten da, daukan, bereai propietate bat da, ur asko zurgatzen duela, eta bere volumena 2 aldiz handitu alda. Eta hori indiati dator... Bomba bat ezela. Ez da pompo egin. Ez da, ez da lapurtzen, hori dauka, mantentzen duela bere, eta hori da arrozetako paietarako tarabiltzen dana, eta hau erdi arotik, penintzulan eta landatzen da, eta hau da gehien bat hor Valentzia inguru hortan da erabiltzen da. Eta hor da, bueno, denominazio batzuk, ia kalasparra, eta arroz berezi batzuk, baina niko inbitu kapritxoan euken eta badagoan arroz bat deitzen dela munduko arroz onena eta bomba erakoa da eta... Horan, lata baten etorten dana? Ez, pakete gorri batzuetan. Eta daukate gaina ondua, reserva ardo bat izango esan bezala, ondua, bai, 2 urte, ez da izan bat urte izan dutela hor ontzen ez dakiz zer, eta, bueno, kiloak ez da, eta mapiku euro balio didur. Eta, bueno, nik olako gauzak probatzen oizean behin gustatzen zait, eta olako gourmet dendetara eta juten izenean gauza berriak... Kapritxo moruen azkenian. Ba, ero ezagutzeko gehien bat, ez da, kapritxo da, bueno, ezagutzeko eta esatuz, bueno, a ber, zer ezagutzen duan, ez? Ikerketa lanak, nik hori izatu dut. Bai. Ointxe, denbora gixau pasatu txorienen, bueno, ez olako turistentzako eta turrak eitzen, baina olako turistentzako turrak eitzen aditzenean, astrenetik zapatura, gero igual domeketan joaten nintzen, igual senarrakin edo lagunekin, taberna. Bai. Zautzen, karo, geroko lana, hau da, ikerketa da, nik hemen taberna jominaz. Betxu, hau ez dut moztu, ze, bueno, azten jatelako hor, baina bitxu, honek bat hau Bianca. Bai. Bai, ez da ditut olako, frutatek ixaten eta egoten di olako saski batzuk, bere zixak, eta honek azenari xoak, igual kostatzen daue, ez dakit, 69 zentimo, ez, kiloko, eta honek kostatzen dago 30 zentimo, izaten dira, hundixabak, txikixabak, zatarrabak, forma, purat bitxiakin. Hori gure etxe azpiko fruita denan baita, badaukate atal bat, 89 zentimokoa da. Baina 89 zentimoan dena, eta egia da, dira, pieza holan, itxusia direnak, ez daukatez golperik, ez daude txarrak, direnak agian, igual behar dena baino txikiagoak, ero holan itxusiak, ero berezia direnak, eta nik, esan horre erosten ditu, barazki eta fruta pila bat hortik erosten du, azkenean, kontu estetikoa da, txarto ez daude, izaten da golpe bat ero daukatela, Sabelian dana gozuan. Bai, hor badaude enpresa batzuk, altzariak eta saltzen dituztenak, eta beraiek egiten dituztenak, eta asko agian atzekaldean, armairuaren atzekaldean, daukalako lako marra bat, ero ikutu txiki bat, ero ez da, pinturarekin zerbait olan, prezio erdian, eta horiek, esaten zuen gainean, bueno, ez dakit, ikusten bada, aurrekaldian badao, agian inporta zaizu, ero ez. Baina nire daukat lagun bat daukala etxe guztia horrelako altzariekin betea, eta bera, niri berdin zait hemen atzekaldean espada ondo margotuta, ero, ez dakit, hemen urratu txiki bat baldin badauka. Gero lehen hau erotxe, berandu umeekingo diote beste olako, emango diote beste golpeen bat, orduan, eta presio aldetik, ostra, aldea dago, Betxu, hau gorritzen dan bitartean, hau apurtxo bat geitxikot, noia gazta birrintzen. Nik hau parmesano gazta aukeratu dut, baina nik pentsatzen dut Marquesa de Paraberek, Maria de Mestaier, sukaldarixak hau asmatu zauenian, igual parmesano gazta etzaukan Bilbon 1920an. Bilbon danetik. Baina, bueno, edozein gazta ondu daukotzuela olan etxian, hori erabili. Eta gazta nora zereinek egin behar zan? Ez, gazta da, gero bukaeran, labien, da apurtxo bat bakarrik gratinatzeko erabiliko duguna.
Vale. Eta gero, otarrainzkena nola zan? Otarrainzkakoin? Otarrainzkakau, hemen? Imarritu gorritu eta gero buruak eta kendu, ero banantu gero? Bai, hori da... Bai, errezeta nolan jartzen du? Nik errezeta holan pausos jarra. Bai. Gero txatu ataratzen bada, joengo gara hor, ouija bat itxera. Marian... Bai, idatziko digu, ez? Irrira. Eta esango zau. Bai, horren, nola da, badaude, olako web horriak ez, errezetak eta jartzen dituztenak, eta eta errezeta ondo ateratzen bazaizu ero, mesedez partekatu sare sozialetan, argazkiarekin, da jarri gure ataletik eta gaizki ataratzen bazaizu, idatzi konsumitzailearen bulegora, keja jarriz, ero... Beitu, ni bakitzuz egingo zestan ilusinua. Bitu, txorienetarren batek, noixamen idazte osko e-mailak eta txoriena bildua eitb.eusera. Baina, engo sustan ilusinua lan, erreztaen bat, probatzia, argazki bat ataratzia, eta guri bidaltzia. Behitxu gaur, honek, San Rafael kasolatxuak indot, edo gaur indot, gazta tarta inzinutena ez dakize programatan, horrek, behitxu ilusinua. Nik lehengunean, behitxu intzen, egon izan, eukin gendune kuadriako baskaria, eta Juantxu Larruzea, Zornotzako Juantxu jatetxeko sukaldaria eta nire maizu handia izan zena, Andonik, bere semeak esan zen, aitak gaurri mar da, barroz esnea zuken legunean horri zen nuna, ananakin da ez dakiz zer da, indala, hilabete eta piko, 2 hilabete ez dakiz ematei nuen. Hori mar duen, eta, Juantxu bezalako sukaldaria handi bat, izan dela, Euskal Ero Bizkaiko sukaldaritzan referente bat izan den batek, hori gure saioek ikusten du, eta jakitea, berak errezeta hori egin behar duela, arrotzekoa da, eta ilusioa egiten da, eta egia da, egia da, nik gehien bat askok esaten dideate egiten dutela gure, baina horiek sare sozialek eta esaten dute, esaten duzu hor, txorien abildu eite punteu, zer da hori? Ez da bidaltzerik karta betikoa da. Bai, gutun bador, justi imprimitzera, da gero gutuna sartzia. Bueno, aukeran, guk jasotzeko pres gauz. Nera nahiak inzauen, esan otzun, zukin zinulako esnetorrada batzuk intxausaltza gainean, da horrek egin zitxun eta oso ondo, guztau jakon, baina behitxu nera nahiak gaztia da, zelaro gita magostekoa da, beraz, nire baino 5 urte gaztiagoa bada, baina horrek ez dauka sare sozialik, ez dauka e-mailik, ez dauka. WhatsAppa dauka eta... Eta horregatik zu daukazu beragatik. Karo, nik dauka da negatxik, zanetagatik. Eta esan otzan gainera, izu Instagrama ez dakizera ukizaben 2 aste da esan hau ez da niretako. A ber, sare soziala, Patrizia, lana da. Nahi dut esan, ez baina ez lan moduan, jarraitzeko. Aunque se ez daki lagunekin harremanetan egoteko da, ez dakola faltan. Horre, Leo Harlen hemen behin, baino gehiotan aipatzen du, esan, zure Leo Harlen maitien. Ez. Etorri biko da, gonbidatu bezala. Leo, nahi zunean gure programara gonbidatuta zaude, Horre bazeuka monologo bat, Facebookekin da honekin, da esaten zuela. Facebook eta jendea hor jartzen zaizu kontaktuan zurekin. Eta esaten dizu, aspaldiko zenbat urte zurekin, 20 urte zutaz ezer jakin gabe. Eta esaten dizu, ez da zu uste kasualidadea ez da izango hori, ez? A ber, lehen zinen klaseko txotxoloena eta ikusten dut berdin jarraitzen duzula. Orduan zerbaiteatik izango da zurekin harremanik ez daukadala. Eta, nahiko asto motorra da, Leo Harlen esan, sartzen dituenean, holan. Ra! Baina, holako botatzen zuen. Eta nik egia da, sare sozialei eskerrero izan dut harremana jente batekin, agian 20-30 urte, beraietaz ezer jakin gabe, eta beraie jarri dela nirekin harremanetan, ostra, hemen ibirinei saltzeatzen, eta bapatean ikusi inzaitut, eta ze moduz da. Ostra, igual, baina institutu garaitik ikusi gabeko jendea, eta urte batzu pasatu dira, eta ondo egoten da. Ni bintzat ilusi egiten dit, holan aspaldiko jendearen berri izatea, ez? Ibiltzia, bai, ondo da. Bueno, hementxe, flanbeatu dugu, orduan, ointxe bota bihotzau, ardo txurixa, eta gero belar batzuk. Belar usaintzuak. Belar usaintzuak. Orduan, hementxe daukau, belar usaintzuetan. Bale. Daukau perrexila, eskaia eta erromeroa.
Orduan, ingo duguna da, lotu, olako belar-lora sorta baten, bai. Eta hor botako, azkenean belar, usaintxuak die propitatiak eta badauzki hor zigorrek gero kontauko dozku, baina, bueno, guk printzipioz nahi dugu usainan dako da, saporian dako. Hola, hau da, buke garnie. Buke garnie. Hori, bueno, guk hosteletzan ikasi genuen, da azkenean buke bat da, horrelako xorta batekin hartu lotu, eta hori erabiltzen zen, bueno, eiza, aragiak edo kosinatzeko garaian, bueno, saltzak, hainbat saltzak egiteko garaian, saporea emateko saltza hori, ez? Lortzen da, gero txorta hori sartzen da hor nahi dugun, ondu nahi dugun saltza hortan, eta gero berreskuratu egiten duzu. Ez duzu nahi belarrak eta hor geratzea. Bakarrik nahi duzu, berainen usaia, saporea eta ematea, zu prestatzen nahi zaren errezetari. Hori da gero, hartu, atara egiten duzu, eta jazta. Eta hemen, bueno, klasiko, asko erabiltzen dena, erromeroa, perresila, eskaia, oreganoa ere erabiltzen da. Orduan, bueno, segun ze errezeta nahi baduzu nahi, bat erabiltzen duzu, ero bestea. Berez, hemen txedauko, da hain dugu olako sortatxo bat, gero erresa dara kentzeko, ez? Vale. Orduan, hau, hemen txutziko. Eta gero hau urakin egin barzen duen, ez? Erosalda honek ez da gara ma? Bai, ondino ez, ointxe botako zatesne gaina, da tomatia eta... Bale, oin barzen duen, gero otarrizkak eta oin berreskuratu inbar genituen, ez? Hori da. Bale. Beraz, behitxu. Honek, hemen jarraitzuko dau. Bai. Pitxartian otarrenxak atarako ditut. Eta bero egon bidienez, hemen utziko osten. Ze hemen ontxe bidoguna da. Aien hori gatatzeko? Bai. Ontxe bidoguna da, asalak entzia. Bai. Da, banatzia, bai burua, bai asala eta gorputza. Bueno, guk hori perresilataz, esatea, nik enekien, baina mediterrenetik zetorren, datorren belar bada, eta lehengo antzinako gresiarrek erabiltzen zuten hil koroa bezala, hildako jartzen zieten koroa bezala, eta gero erromatarrak izan ziren, sukaldean lehenak erabili zutenak, eta honek, bueno, fama txarra ere izan zuen, esan da. Sabeskatxo batzu hartu ditut. Bai, kailua... Ez da iken hain errez. Erdiaroan, bueno, fama, ze badago belar bat, zikuta zala, zikuta hori guri ostala izan egutzi ziguten. Zikuta, hori venenoa, Bai, perresilak antza omen dauka eta jentea, bueno, nastu ero egiten zala. Ez bada, mendian bat zaudet eta belar bat olan perresilan antza daukala, ikusten bauzue, ez hartu. Ez hartu, perresila baratzetan eta bestela erosi. Arrandegian ematen dute normalien, eskatu eskero. Orduan hor famatxarra eropixat izan zuen, baina bueno, gero sukaldaritzan asko erabili izan den zerbait, eta naiz eta jendeak uste duen, euskal sukaldari bati esker bakarrik apaintzeko dala, bueno, perresilak zaporea handia ematen du eta errezetak kosinatzeko, errezetak ontzeko, bueno, ze izango zen euskal sukaldaritza perresili gabe, ez? Bai. Orduan, erabili beldur gabe. Hor, bere bai, esaten da hori bai, asko janda tosikoa. Eman goztazu, 5 minutu hau osteko, dana garbitxuko uze, hau gero... Eta hemen bota behar duzu hain? Beitxu, honei botakotzat, esne gaina apurtxo bat. Gero, tomatia bebai. Hemen txe. Eta, ontxe, gure otarra iskak utzi bitxugu osten. Zemendikatara bitxugu gorputzak. Orduan, emaizazu 5 minutu hau dana garbitzeko eta bueno, hau nahazteko da segitxuen gatoz. Txeusaina. Hemen txeuskau, otarrenxen gorputzak, buruak sartaginera, eta gero sartaginen bebai, jarri bio bolako, bueno, bexamela ez dauka esnerik, baina apur bat gurina eta irina. Itxu honek... gorputza... Markesan esanetan. Bai, eta markesak esaten badu, hori mesatara ez dakit, baina mesatara eskonberria juten dira, eta hau eskontza baterako... Ez da txartu egongo, eskontza baterako, bueno... Zelan da, iltzazuen eskontzan, kuadrian eskontzak eta, fase hori pasatuta dago, ero hain... Hor da bilze, konfinamentuan justu 2008an izan zan, zehor aukik genitxun 3 eskontza... Bai? Eta bata kantzela hoin zan, eta beste bisak atara ziren, baina eskenean inzabien horan familixakin, eta... Eta eskuadriaken, orduan geratu gara apur bat, jos! Garai batetako eskontza handi horiek eta hori ja... Nik faltan botatu, no? Ez da, astudan, gero eta gutxiago,
Baina hori, bueno, nik jatetxe munduan gehien badakit, ez? Lehen egia da, zenbat eta zenbat jatetxe zeuden hori, ez? Eskualde bakoitzean zegoen eskontzetarako batero bi, eta hori gaur egun asko murriztu da, eta, bueno, oine, azken urteotan, 200 eskontza gutxia bero egoten ari direla, eta nik ez dakit hori zeatik, jendeak ez dagoen eskontzako gorik, eta nahi esaten elizateko, orokorrean, zibila zein elizakoa. Bai, ez? Zer bat eskontzagon zen, 2008an, 1.200. Eta oin ja 1.000 bat eskontza egon ziela. Osa, geizten doia, urtetik urtera geizten doia. Bai. Bai, nik uste dut den biharrezkoa. Edo biharrezkoa zala, ez, batera bizitzea nahi bazinun, ez dut nire amaman da itxitxe adinean, hori biharrezkoa zan. Ba, lehen nahi eta nahi, bestela pekatuen eza biziko, beste batekin, mesedez, Patrizia. Gero, nire gurasuen edadien eta, ohikoa zan naiz, eta ez izan biharrezkoa, diz nire gurasuak etzin eskondu. Eta gaur egun nik uste dut eskontzen dana da jaixagatxik eta purat ospatzeko eta, ez? Hori baino nik uste dut asko honegatik. Erabakitzen badute etxean olako mokordo batzuk etorriko diela txikitxoak eta zure aldamenean egongo diena esaten aita, ma. Nahi eta nahi ez, nik uste dut, familia izate erabakitzen duzu momentutik, eskondu behar zara. Zegero zerbait gertatu eskero, dana alakoa, espadukazu beraekin bizi naiz, eta bera da beraita, baina tamalez, oraindik, komeni da, papelak eta eskonduta egotea. Zenela humate, Bere zu bi aldiz eskondu za, zu erromantikoa za? Ni behin ingendun, eskontza haundi batik, haundia, ero. Eta gero bigarrenean junginen, nire ama, bikotearen gurasoak, eta tainor gehiago, ez? Gu, bakarrik. Nahikua, eskondu bizaionok, zuen aldamenekoak eta nahikua. Eta eki betorrezan, orduan txikila zara, jaio berria, eta egia da, ingendun, familia izan behar gendulako, eta, erakin duen, nahi eta nahi ez, egin behar zala. Eta nik uste dut lan daudela, jende asko, ez? Batzuk egongo dira. Baina lehen garai batean, Patri, esatezan jendea, dirua ataratzen da. Gaur, eskontzetatik lehen gurasoako... Dirua atara, zen negozio bila da? Zen batek, diru baltzaka da on bat atatzen zuten, karo, gurasoeko lehen, oitura zeuen gurasoek ordaintzen zuten eskontza. Eta, karo, hor, bakizu, juten ziren dana, konbidatuak eta zerbait ematen zuten. Eta diru hori izaten zen, eskonberrientzako. Gaur egun, eskonberriak horregoten dira eskontza egunean, sobreak irekitzen, kontatzen dirua, gero, ordaintzeko jatetxekoari. Honek zema maitxe dozkun, honek ez dakiz zer, bitxo. Hau intxe birrindu egin bihu. Bai, apurtxo bat igual, botako zau ura apurtxo bat, eta birrindu egin gau. Hau kendu dotzabia. Hori buket garnier deitu dotzasuna, horrek belar sortak, kendu indotzauz ez jaku interesatzen hori birrintzia, ez? Bakarrik, euren usaina da zapori aprobetsatzia. Orduan, hau ingo. Hemen jarri, eta ura apurtxo batekin. Eta hori izango da, gero saltza, nola jungo da hori? Azpian. Azpixan, oinarri bezala, arroza. Gero saltzia. Gero otarraixak edo otarraixak da gero saltzia. Gazta, talabera. Sobrietan eta basabizela holan eskontzakin eta ontxe nik kuadrilan basaben debate bat, ontxe eskontzen da jendeekin eta. Eta batzuk esaten zabien, etzala legezkoa, etzala holan oso dotoria, holan gonbidapenian, jaltzeak kontu korrontian zenbakixa. Da beste batzuk esaten da, praktikoa dela da, eurek jarriko dabela. Orduan, horbe bai da, polemika dago edo debatia dago, hor dauz bi joera. Baina gonbidatu inzaituzte, Patri. Gonbidatzen, orduan ez zaude gonbidatuta. Gaina, bakitu ze... Guk gure kuadrian izan du, gonbidatzen bazaituzte kontu korrontea zetik. Zuk gero nahi diezula diru bat emanero, zuk deitu iezu eta parkatu, zure eskontzara goaz, kontu korrontea zuena pasatzea bai eta emango dizuegu diru bat, opari moduan, baina horrekin ja ez da gonbidapen bat, hori ja da, esatea, kajati basa berda. Ja, baina... Horre, egia da, nik ikusi ditu, Patri, sobreak papeltxoz beteta. Benetan, haien, sobreak papeltxoz, guk ikusi ditu eskontza pila bat, eta gure nagusian aurrean sobreak irekitzen da kontatzen, eta papeltxoak. Osa, moztuta bileteak izango bazien moduan, eta, karo, ez dakizun noke eman dizun, jarri gabe kanpoan noke eman dizun. Zelako kutria benetan. Bai, hortarako ez egin.
ezin badozu, ez? Ero ez eman ezer, ya está. Ba, ez eman ezer edo, bueno, zehozea saldu, ez? Nire lagun min batek, etortzea gure badau eta diruz txarto badabile edo, niri bosta xola dirua ez emotia, ze bere konpainia nahixa dut, ez? Batzun kasuan, ejat importez etortia, Baina, orduen gonbidapenik ez dut, Baina, kompromesuagatik eta izeten dala. Ba, hori zeiton diruditzen ez dara. Nik, gonbidapena bialdu, egin nuenean, bialdu nien, hori, niri inguruko jendea maite nuena eta nahi nuena egotea. Nik bat egoten da, ez da, familiko laguna delako, ni berarekin harremanik ez badaukat, ni asko gonbidateko. Nere ingurua edo ez, nere gurasuak da lagunak eta, dien nahiko, ez dakit, xumiak edo, etxekuak, betikuak. Baina, Denizaren ingurua bada bastante pijua. Eta nere bere gurasuak esan sostien, eskontzen baginen, hauki gauen eskontzan, behintzat, 30 leku euren lagunentzako eta euren inguruko pertsonentzako. Orduan, nik esaten naben, hori zera, nire eskontza edo zure amana. Ez? Beti egon da, very important people. Bai, alaxe da. Ai, ama. Bueno, saltzia emango zau, irekin aldi askartxo bat. Jarriko estazu hau? Txerriankan, hobeto detektatzen ditu. Oso ondo. Bueno, saltzia iragazi ingo, ez? Azkenean ez dago arazorik, honek gorputzak, otarraizkenak eta buruak birrintzen bozue, baina, hobeto da iragaztia, ez? Gure eskontzan fin jango dugu. Hori da. Etortzen dienak, etortzen direla. Orduan, hemen utziko zigor iturreta. Mundu bat da egia da eskontzana, eta egia da, asko jeitsi direla, eta gero, gaur eskontzan gaia genukan, arroza, ez? Eskontzetan ze botaten da, arroza. Ni lagun batzu eta euskat, txitxiribe botatzen dituzela. Baizera. Eta alba dute, jotzera joten dira. Egositxakoak edo gordinak. Ez, gordinak eta... Hori debekatuta da, ointxe udaletxetan eta hori ez da beguzten. Oiniten dutena, fidantza bat ordaindu behar duzu, hainbat, batzutan ez, baina esate dizute, botaten badu norbaitek arroza ero ez dakizer, 300 eurotako fidantza bat, ero galdu iten duzue. Eta... Benetan? Bai, fidantza bat eman, bada? Bai. Ordan, karo, esate dizute debekatuta eta norbait botatzen dut, zer? Ordan egiten dutena da. Arroza berdina, baina botatzen bozu olako... Arroza ero botan... Txitxirioa, izu, batu eskero, eltsekari batzuk txakateko. Bueno, hemen txeaukau arroza oinarrian gure bustinizko kasolatxuan. Hemen jarriko ditugu otarrainxka batzuk gainetik, gero saltzia gazta, eta hau labera joango da, ez 5 minutu, 180 gradu dutara. Da, gazta gratinatzeko biedan denboria. Orduan, betxu. Hau ireketien da bila. 5 minututxo. Betxu. Ikusi zelako gure Bilboko markesak. Betxu, gazta agian ez dit horrela ez, pixkat esango genuke hemen holan arraro egiten diana, baina bestea, bere hortan bakarrik ez, arroza, otarrainskak, eta hemen azkenien egin duzuna da, balengo ningenun Amerikar saltza antzeko bat, ez? Bai, antzerako hau langurinakin eta apura desberdina. Itxaski krema hau horrela, goxua, berda baiero, bai. Ontsu ikusiko goxua dauen edo ez? Gurina hobea ekarri altzen duen, gurina. Zuken jakoa, etxekua? Ez, spoiler! Honek daukan usaina, zigor da, pasada bat. Zer dino para berek. Zer para berek, hau oso goxua daula behitu. Bukatuko alda lehenko, pikureta apurtxo batekin hemen gotxe gainetik. Eta hau erakutzikot, hau erabili bioze. Ze honek pila bat erretzen dau, eta hau da, honek die, gure San Rafael kasolatxuak. Betxu, otarrainxka bat, arroz apurtxo bat, saltzia eta gaztaia. Eta izoski bat. 3. mailako erredurak hauan. Niko, arrozatu hola, madre? Joselako ona. Meta,
benetan, ez da nik injutelako, baina... Bai, gozoa tera zaizu, Gozoa, bai. Markesa honek bazekien zerbait, Gora Markesa, para bere, zuk zein bizu? Ni gurina. Gurina? Gurina. Arra. Gurina. Erositxakua eta... Paperetik atalata hori? Gurina. Etxean gurina egitea erreza da, eta gurina horrekin gero antxoa gurin bat ingo du, zerbait ezberdina egiteko. Ordua, nire trastoak egarriko jot, zuk erregabe atera. Ai, kostako jal, baina, hementxe. Eta gurina nundi dator? Frantziatik. Ez negainetik. Ez negaina. Eta guk, hemen behin baino gehiagotan aipatu dugu. Bai. Ez negaina, txantilli krema nahi badugu. Hasiko ginen hemen arrotzen, eta beti ez dugu, baina kontu zibili, ze momentu batean moztu iten da. Gaur hori nahi dugu egitea. Moztea nahi dugu, gurin hau, moztutzea nahi dugu, eta horrek dago, ez dauka beste zer, eman, egotea barri. Konta ubiko zuzela ningozuna errezetia da. Ez dauka ezer. Eman, ez, honela urpenaik ez dauka, honela dauka. Hasi, arrotu eta bapatean moztu ingo zaigu. Berezuk esatu duzu errezeta hau, zure gurinaken onagoa geratuko zala? Noski. Goxua Etxian indakoa. Honek, gaur egun Patri, zuri gertatu zaizu olako zerbait, ez? Gurina erosi. Bai. Eta gurina etzan. Gurina zelakoan sartu zizuten zuri, ez da izertzan. Kristoneko trampa, zen iko nintzen da gainera, eta ez nagoen erosi, esan gurina, 2 eurokua, marka zurixetakua eta gero zaben bat, holan zaukan... Papelean bilduta, eta ematen zuen zara oso artizaua, eta... Holan marroixka koloria, da zauzkan holan behi batzuk, eta zan, ez dakit, ezkezuk ikusten zinon, da esaten zinon, baina balixo zen, 3 euro, edo 4 euro, da holan, da nipetzaten, hau izango da, horrek soriakuak zantza itxustenak, eta horrek gurinak oso artizabak onak. Eta, erosein nauen, txorien ekarri nauen, da zuzendari jaunak ezaztan. Hau ez da gurina, da nik zela ezet. Eta ez zaben gurina jartzen inunbez. Baina gurinen onduen zaben, da zan olako koipe... Gurin batek gurina izateko, 2-3 osagai asko jota izan barritu. Hau da, ez negaina eta gatza. Besterik ez du zetan behar. Eta ikusiko zuen, nik hemen hartu dana da, ez negaina hori bai, konbeni da 150 baino gehiagoko koipea daukana, erosizazu ez nega imat kalidadekua, eta gero eragin. Hemen helduko da momentu batean, muntatu ingo dala, gero honi azukrea erobotako baino, txantilli bat, ze ondo. Osa da, arrotu ostian, hori da, iten dana... Hau dauen testuria. Iten dana da, moztu iten da, koipea alde batetik geratzen da, eta gero ikusiko duzue, esnegainaren zueroa ero ura beste alde batetik. Zuero hori erabili alda, horre proteinak eta dauzka. Baina, nik ez dut erabiliko. Garbitu ingo dut gero uretan, eta gero horrelako trapu batekin, hartu eta iragazi ingo dugu, eta erakutuko zaigu bakarrik koipea, gurina, beste ezerrez. Bakitzu dala, India, dala, herrialdietatik, mundutik, gurin geixen kontsumitzen den herrialdean. Nik uste hori trampa dala, zean pila jende bizi da, eta kosinatzeko erabiltzen da benez hau hau edalako ipi hau gurinakin erabiltzen dana. Hori da, argituta. Hori da. Orduan, hori erabiltzen da benez, hori, apur bat trampa da. Baina, biztanleko, ez dakit, igual aukitzen dugu kontuan, biztanleko zenbat gramo urtien, igual Frantziak edo irabaziko zaben? Frantzia beti dauka fama, esan gurina asko erabiltzen da, eta ez, bere hortan bakarri jateko kosinatzeko era asko erabiltzen da. Eta, gaur egun, esaten duguna beti, gurina kalidadekoa baldin bada, eta neurrian da, erabiltzen baduzue, kalterik ez. Oliba bezalakorik ez da. Niretzako, baina gurin on bat, eta ni gaina gozaltzeko gustatzen ezketen. Hemen ikusi zuen ja gorputzak, zu jarraitu jaten, lasai, zuen, Patri, mesedez. Badaki kosetu eta etorri zala, ez da izego saldu duzu, baina... Gaur ez dut asko jan, Eta gero honek ez dauken ingo mistirik, ingo duna, Patri, antxoa hauek. Bai? Eta baratxuri erdia eta persil pixka bat motrailuan. Birrinduko ditugu. Eta hoiek gaur lortutako gurinarekin nasi, eta hori ogiarekin txikortuta, ogi gainean, ogi tartean, ogi tarteko moduan jan. Berez, goziakin ikusten estazu eta gure estazu bokaio bat emotien.
Bueno, zer txarra da. Jo, Zenba jende dauen, ogitartekoekin bakarrik elikatuko zan. Ne mutia. Bueno, niri honek berezi du ikustea orduan, utzidazu hau erdi ja montauta dagoenean, mosteko puntura iristen garenean, eta horreko gara, eta horreko ziko duzu prozedura guztia. Nik hemen eragiten jarri zen. Eragiok mutzi laurreko dambolin horri. Egira, albiadura igo diot, eta hau izango zen ja, asko jota, ez gaina lortzeko, gehiago ez da rotu. Vale. Ba, orain, jarraitzen dut horrela, eta bapatean, mosten hasiko da. Ikusiko duzue, alde batetik likidoa aterako dela, eta beste aldetik, koipea. Beraz, hori lortzeko zebia da, esne gaina oso hotza. Esne gaina hotza, kalidadeko esne gain bat. Bai. Euneko zebadakizu daudela esne gaina kosinatzeko dela, koipe gutxiago daukana. Eta postretarako erabiltzen dana, aukitzen dauela euneko 35 gutxi gora bera. Eta gero, holako gailu bat, edo 15 eta 18 arteko nerabe bat, telefono mugikorrakin dagoena eta adaska bat. Ez du zuen telefono mugikorrakin egotea, adaska emaiozu, zuen etxean dauen nerabe horri ez duela eserrei nahi, eta esaten dizue, etorri txikita. Etorri. Horrek egingo dau giharra. Egingo dau lan apur bat, eta ikusiko du nola, hau, garai batean, zegoen gailu bat hori, eragiten, lortzen zala, baina, bueno, egiten zan, olako batekin guko izen bat dara maegu. 6 minutu, urkon belarria ja akeia botatzen, baina eske, berai hau ez ari gustatzen, bila. Ez izuin. Baina, ez dela ez da mostuko, bitu, hasi da mosten, hasi da mosten jarraitzen du. Bai. Hemen goikoa. Hemen bia dugu holan futboleko komentarista bat. Bai, mosten doa, bai, hor jarraitzen du, bueno, hemen daukagu zigor. Iristen ari da, hemen dago badatorrela, abia ze jokaldia, oso ona. Bazterreti dator, txiri bueltaka, hor nola mosten dan, mosten ari da, zez negain txarratara duen, baina bai, hau da puntua. Hau da, atzo esaten ginun zarata txuria, akoratzen zara lengugunean esan ginuna, hau ez da zarata txuria. Zuk imaginatu honekin lokartzen da zemea. Horia tortura. Bello, egia da, izaten balzue beste honek eskukoekin zailagoa da, beste nik etxean nini izan dudanean daukat beste horrek haundi horietako baten, eta horrekan, baina bera, ja, ikusten duzu nola... Bai, likidua da, ez? Likidua ateratzen hori da. Bai. Eta han bestean da, esageratua nola de bapatean, eta hemen ja, hori, era moztuta daukau, eta hori da koipea. Eta hemen joan ja, txof, botatzen, hau, arpegirako oso nada, Eira, Monika, sartu hemen, Olago krematxo bat. Eira. Bueno, oin. Moztu zaigu? Zai. Gure ez negaina. Habemos pakea. Eta orain. Hemen, kusiko zuen. Hori? Hau, eskinetako ez dut hartuko, ze hemen ez da ondo heltzen, eta hemen pixkat ez negaina gehiago izango zen. Hori, hau, oin, iten duguna da hemen. Txorrotan azpiti pasatuko dugu, hemen daukagu sueroa, ura, eta hemen daukagu gurina. Uretatik pixkat pasatu. Garbitzeko edo... Garbitu inbar da, bai. Izaten badu suero pixkat geratu bazaio, hau inbar da, uretatik pasa horrela. Hai? Eta nik uste gaur, antxoana ez da egite inbar dugun, ez da, Igual, bueno, ez da, ogitarteko da antxoa jarri gainien. Gurina, endo? Bai. Beito, trapu hori durbiltzen bai da zu, Patri? Hau. Bai, hori. Zabaldu. Txak. Horrela. Hemen erdian jartzen du. Honi. Nahi izan eskero. Honi ez zaio gehiagia atatzen, Estutu bat, ur pixkat atarako dugu. Eta horrek bieko dauden bori egoteko eskaiuen edo. Edo holan bertan jaldeike? Honi gatzik ez dauka, Hau izango zen, gatzik gabekoa.
probatu. Oixe, emango estazu kurruxko batera? Labantxo bat. Oixe, eskuakin hartuko. Ez da, eskuakin hartuko. Bai, bello. Berez egin behar genuen oin horrekin olako antxoa olio bat, ero gurin bat, hau birrindu motraiu bat, baina ez du zetan behar. Horrela bere hortan. Zelako pintxo ona. Ikusten duzu gurina etxean eitea zer esan. Etxeko gurina eta ero horrelako antxo batekin. Nik txintxina inbina baina, bueno. Nijan, zugaten egon zagoen arte, gozetuta nao, ni? Bau da, etxeko gurina erraza da etxean eitea. Eta, gurina da. Gurina da. Ze artista garen. Eskerrik asko horregatearen, eta zuen pazientziatik, eta... Uxun!